Kaixo, hementxe gaude. Bai, noski, gu ezin gara falta. Ez harton, ez inoiz. Garrantzitsua da gu hemen egotea. Zer ba? Zer ba? Ditosezko koronavirusa gaitik. Umek zintzo-mintzo jarri dute maskara, eta hori zalotu behar dugu. Egia da, primeran egon dira. Ikasgeletan, patioan, beti maskara jantzita. Argi dago, umeengan beti izan behar dugula konfiantza. Ai, olentzero, aragoian nahi dut. Umeak izango bagina bezala, pentsatu beharko genuke helduok askotan. Ez zaizu arrazoi falta, Mari Domingi. Umetasuna ezin da galdu. Ze politak diren. Ai! Jadoko ikasleekin egon gara. Eta ze ondo pasatu dugun txikitsuekin. Bai horixe, tira bat. Orain, lanean jarraitu behar dugu. Oparitzak prestatu behar ditugu. Baina lehen, egingo dugu agurra. Ezin falta, familia guztioi gabon hauetan gure zorionik zintzoena opa dizuegu. Eta osasuna, gora bihotzak! Agur!